Aizu, bazenekien parte hartzeko plan bat prestatzen ari dela Nafarroako Unibertsitate Publikoa? Zure iritzean klasera tortzea eta ikastea besterik ez da unibertsitatea? Hemen prestakuntza akademikoa osatzen duten jarduera asko daude. Horretarako ikasleek parte hartzeko plan bat prestatzen ari garan Upen. Horregatik zure laguntza behar dugu galdetegi bat betetzeko. 10 minutu baino gutxiago beharko dituzu. Behar den informazio guztia bilduko dugu, unibertsitateko bizitzarako eta ikasle guztien interesetarako plan egokia egin ahal izateko. Interesatzen zaizu? Sartu nire ikasgelategian eta jabetu guztiaz. Parte hartu!